Kaixo, ni Liba Estabarrantz naiz eta hemenago faktorian Mina espazioaren inguruan ikertzen. Mina espazioa 1987tik 2000 urtera arte espazio alternatibo multidisziplinar bat izan zen, Bilbon inauguratu zen. Eta ikerketa hau antzerki dokumental postmodernotik antzerki erlazionalezko pieza bat sortzeko prozesua da, edo. Pieza ja antzerki dokumental hau sortu da, baina orain piezaren osotasuna edo piezaren izaera edo benetazko izaera hori ari naiz bilatzen. Pieza hau keinu eszeniko hainbat ditu. Alde batetik, 25 urte eta gero Mina espazioko kideen oroitzapenen arteko elkarrizketa hori berreskuratzen du edo berpizten du. Beste batetik, ekipo artistiko emergente batek historia horiek reinterpretatzen dituzten keinua dago. Eta bestetik dago gestu poetiko bat, ni Mina espazioaren itxieraren adina daukadala, 25-24 urte, eta Mina espazioko kideen adina, Mina espazioko kideen adina, han eukizuten adina, orain nik dut. Orduan da bi belaunaldien arteko ispilu baten pieza. Normalean kontrakulturazko istorioak alde batean gelditzen dira, periferian gelditzen dira, eta orain ikuste gazte sortzaileak behar ditugula olako istorioak. Alternatiba posiblea dela ikusteko historia alternatiboak berreskuratu behar ditugu, eta horregatik berreskuratzen da Mina espazioaren istorioa. Nik uste alternatiba hau sortzeko garaia delako eta hori sortzeko erreferenteak behar ditugulako. Jaraldian oso gustora egon naiz, edo oso gustora jarraitzen dut. Nik uste proiektu oso polita daukatela, ze ez da bakarrik artista moduan etortzera, turista baten moduan, eta komunitatearekin eta proiektuarekin zerikusia ez duen ezer egin, baizik eta artistok komunitatearen parte egiten gaituzte, eta artistoi komunitatearen parte egiten gaituzte, eta proiektua barrutik ezagutzeko aukera dekozu, eta niretzako hori da benetazko egonaldiak egitea. Komunitatearen parte izatea eta komunitate horri benetazko elkarrizketa bat sortzea edo. Mina espazioak kolore bat baldin badu, nire ustez Bilboko grisa dauka edo bideonen paleta berdinekoa da. Urdina, pixka bat txikina, pixka bat melankolikoa, baina bizi-bizia.